Zaldia, txakurra, txia eta txintxila. Eginak dira animaliak lagun izan ditzaten. Bai. Haien biziak zure ongitasuna gogorarazten dugu. Hala esan zuen, bai, lehenbiziko. Berak animaliak maitatu izan zituen bezala. Guk ere eskatzen dizugu maitatzen eta zaintzen ikas dezagula. Hori, hori barkatu. Eskatzen dizugu bedeinka. Eta zaindu izazula aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Eskerrik asko Ah, claro, bai, hori betia, eta. No, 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 no. Ez da. A ver. Eskerrik asko jauna, zelako. Eta gure bizitza bizi garelako, eskerrik asko Eskerrik asko jauna. Buenos días, señora, ¿qué tal? Buenos días, muy bien, ¿y tú? Eta bat. Goazen. Igual espérate por allá mejor. Espérate ahí mejor. Argitan zabalik, maitasun bidean, entzun dezagun jaunaren hitza, entzun dezagun jaunaren hitza. Lasai. Ja, martxan. Maitasun bidean, bigarren buelta, ja, azken, hau da, zur bezala. Bai. Beste bat. Beste bat. Lasai, lasai. Bai, bai, bai. Maitasuna egin arren jauna, alba alean, Jaunaren alaitasuna emaiguzu zure harri grazia maitasuna. Entzun arren jauna, Bihotz batez. Elkar... Jarri, jarri! Mesedez. Nahi baduzu jarri, jarri. Eseri zaitezte. Zatoz jauna, emaiguzu zure. Nik uste zuk bai, ez eman ez etorri. Eh? Bai, ez eman ez etorri. Gero Ja bedeinkatuko ditut. Hori bat, ez lehen eman zaizu, baina etorri behitzen gehiago jendea. Zer, sartu, sartu eta eseri mesedez. Zarean. Osasuna. Emaiguzu zure argi grazia maitasuna. Entzun arren jauna. Aitaren ta Semearen ta Espiritu Santu izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Ohitura denez, gaurko egunekin ospatzen dugu San Anton. Animalien zaindaria, nekazarien zaindaria, eta hemen Goizueta, pues hainbeste eta hainbeste maite duguna. Eta lehendabizi aitor dezagun, pues gure akatsak. Erruki jauna. Erruki jauna. Kristo erruki. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula, jainko guziz altxua eta gure pekatoa barkaturik eraman gaizala betiko bizira. Amen. Jesus da gure argia. San Antonek argitzen gaitu gure bidean. Horregatik abes dezagun. Jesus munduko argia, Jesus bidezko egia, Jesus betiko bizia. Jesus jainko gizona, zuri gure bizia, hartu gure jaun ona, gure gabe guztia. Jesus munduko argia, Jesus bidezko egia, Jesus betiko bizia. Egin dezagun otoitz, Jainko jauna, basamortuan zu zerbitzatzeko gogo bizia eman zenion San Anton abateari haren otoitz ez egizu. Geure buruari uko egin dezaiogula, eta gauza guztien gainetik zu maita zaizagula. Zure seme Jesukristoren bitartez, errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eseri gaitezen eta entzun dezagun Jaungoikoaren hitza. Zure hitza, guretzat egia, gure hitza, guretzat argi, zure hitza, guretzat bizia, zure hitza, guretzat argi, zure hitza, maitasun bidea, zure hitza, Elkartasuna, zure hitza, anaitasuna. Iezadazu bide, zure hitza, zuzentasuna. Deuteronomio liburutik. Moises honela mintzatu zitzaion Israel herriari. Jaunak Leviren leinua bereizi zuen eta eginkizun hauek ezarri zizkion. Jaunaren itun kutxa eramatea, Jaunaren aurrean liturgi zerbitzua betetzea eta beraren izenean herria bedeinkatzea, eta hala egiten dute gaur egun ere. Horregatik, levitarrek ez dute ondare zatirik gainerako israeldarrek bezala. Jauna baitute beren ondare, Jaunak zure jainkoak hitz eman dien bezala. Jaunak esana. Eskerrak zuri. Eta abes dezagun, kanta dezagun danok. Kanta dezagun danok, gaur egun alaia, Jesus jaio da eta kanta aleluia. Kanta. Poztu zaigu lurra, poztu eliza, poztu herritarra. Kanta dezagun danok, beti alaia, Jesus heriotza eta kanta aleluia. Poztu zaitizti, poztu gurasoak, poztu bizia, poztu hildakoak, poztu zaitezte, Quitar el rosario, luego le ponemos. Poztu zaigun Ba izaki guztia, kanta dezagun danok, hau da egun alaia. Ez, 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 ez. Jesus jaio da Eta, kanta aleluia. Nahi baduzue, hemen dugu tokirik, eh? Bueno, baina han ongi zaude. Bueno, orain zutik entzunen dugu ebanjelioa. Jauna zurekin. Eta zure espirituarekin. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesucristoren ebanjelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesusek esan zien ikasleei, nire ondoren etorri nahi duenak uko egin bezaio bere buruari, har beza bere gurutzea eta jarrai biezat. Izan ere bere bizia gorde nahi duenak galdu egingo du. Bere bizia nigatik galtzen duenak ordea eskuratu egingo du. Zertarako du gizaki mundu guztiak irabaztea bere bizia galtzen badu, eta zer eman dezake gizakiak bizia berriro eskuratzeko? Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Bueno, gaur, jarri, eseri. Gaur ospatzen dugu. Gaur ospatzen dugu San Anton. San Anton Egipton bizi zen. San Anton Egipton bizi zen. Orain dela 1700 urte. Eta da animalien zaindaria zergatik? Animaliak berarekin ahiz kontent zeuden. Eta horregatik, San Anton da animalien zaindaria. Baina zergatik animaliak berarekin, Adibidez, lehoi bat, dakizu hori? Lehoi bat hurbildu zen San Antonengana, orroka, eta San Anton tranquil joan zen, ukitu zuen buruan, eta kendu zion arantza bat bazuen hanka. Eta ja lehoi hori zen bere zakurra bat bezala, maskota bat bezala, bazun San Anton lehoi bat. Baina zergatik? Pues mira, San Anton maite zun Jesus bezala. Jesus bezala. Mira, hemen gurutzean badugu, bai, marra bertikala eta marra horizontala. Bera, San Anton maite zituen animalia aunitz, asko. Goiti, zergatik maite zituen animaliak? Berak jaungoikoak maite zuelakoz. Eta nola San Anton jaungoikoa maite zuelakoz, horizontala. Beste pertsonei ere maitate zituen aunitz asko, asko eta asko. Eta horregatik San Anton fundatu zuen, monjeak. Lehenbiziko monjeak fundatu zuen San Antonek. Orduan, gure bizitzan maite behar ditugu animaliak. Maite behar ditugu animaliak? Hau, asko, asko, asko. Maite behar dugu jaungoikoa? Asko, asko ere. Eta beste gu jaungoikoa maite badugu ere gure lagunak, gure familiak, gure auzokideak maite behar ditugu. San Anton bezala, Jesucristo bezala. Eta orain zutik, esanen dugu gure otoitz zapala. Lehendabizi otoitz egin dezagun Elizaren alde, gu kristauon alde. San Anton bezala, animaliak, jaungoikoa eta besteak maite dizagun. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Eska dezagun pakearen alde. Baditugu eskatzeko, Venezuelan, Iranen, Ukrainian Palestinan, baina ere gure familietan, gure bihotzetan. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Eska ezagun gure animalien alde, gure nekazarien alde, mundu rural guzti alde. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Eta eska ezagun bukatzeko Goizuetaren alde, gure familia alde, eta gure difuntuen alde. Gaur nahi dugu bereziki otoitz egin Ataborroko familia, San Anton baserriko familia eta Antxon Etxegiaren alde. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Hau dena eta gure bihotzetan daukaguna eskatzen dizugu Jesucristoren bitartez. Eseri gaitezen, eta orain abes dezagun. Ardoa ongia eskaintzen dizu. Egunero behar diren janari edari hau dakarkizu. Nire izaki guztia, ta nire bizia, zor baitizu. Zure hitza entzutea eta egotea hurbildu nahi du. Har ezazu. Nire otoitza, bihotza da mintza, eta otxaitza, gora eta gora. Jauna zure izenean, maitasunez elkartzea, beti gure artean, gora eta gora. Jauna zure izenean, maitasunez elkartzea, beti gure artean. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, eliza osoaren oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan, jauna goresteko eta gizona azaltzeko. Onar jauna, guk zure zerbitzariok San Anton abatearen egun hontan zure aldarera ekarri ditugun eskaintzak. Egizu lur hontako eragozpenak bazterturik, zu bakarrik izan zaizagula gure aberastasun. Jesukristoren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotzak. Jaunagaz dauzkagu. Eskerrak Jaungoiko gure jaunari. Egoki da eta zuzen. Eduki da bai eta zuzen non nahi beti zuri eskerrak ematea. Jauna eta guzti santu Jaungoiko al guztion betirekorri. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Anton santuaren jai egunean poza ematen diozu zure elizari. Indar berria haren bizitzaren jokabideaz, argia eta irakaspenaren izaz, baita laguntza ere haren otoitzaz. Horregatik aingeru eta santuekin batean beti eta beti abesten dizugu goratzarre hau. Jauna kantu honetan, oihuka mundua, santu, santu, santua, ontasunez betea. Jauna kantu honekin, oihukatu mundua, santu, santu, santua, ontasunez betea. Deikatua, salbatzailea, errukidun hosana, Hosana, gugana etortzea, Jainkoaren izenean. Deikatua, salbatzailea, errukidun Hosana, Hosana, gugana etortzea, Jainkoaren izenean. Santu zera, bai jauna, santutasun guztien iturri. Santu egizkizu bada, ogita ordek zure espiritu isuriz Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Har zazue eta jan guztiok hontatik, hau nere gorputza da ta zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien esanez. Har zazue eta edan guztiok hontatik, hau nere odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hil eta bizi zera jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta saenka eliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz oholak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Florentzio gure gozenarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki, Antxon Etxegia, San Anton barriko familiak difuntuak, Atabarroko familia difuntuak. Eta hildako guztiak ere, har izazu zeure aurpegiaren argitan. Behin betiko zoriona, gure hiriei eman jauna, betiko harri zabalean, zure harria argi izan. Erruk izakizkigu arren gu guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jaungoikoaren ama Maria Birjina doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, Antxon santuarekin, eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gora dezagun. Jesucristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jaungoiko ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batera, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Amen. Salbazak agindu erakutsiari jarraituz, pozez beterik kanta dezagun. Gure aita zeruetan zegoena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun hontako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordunei barkatzen diegun bezero. Ez gaizazu tentaldian eraman, baina atera gaizazu gaitzetik. Atera gaizazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesucristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea hose eta indarra, orain eta beti. Jesucristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinesmenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Pakea beti, pakea zuri, eskaintzen dizut kokori. Bai bihotzaren, bai bihotzaren, bai bihotzaren barrutik.. Eta ez du emanean, orain hemen denon aurrean. Adiskide zuretzako, opa dizut ongizatera, eta maitasunez bizitzea. Bakea beti, bakea guri, eskaintzen dizut gogotik. Bai bihotzaren, bai bihotzaren, bai bihotzaren barrutik. Hona hemen, Jaungoikoaren bilbotsa, hona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren mahaira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, ba ezazu hitz bat eta sendatuko naiz. Ogi Egoria, zu zera gure poz guztia. Ogi zerutik etorria, zu zera gure poz guztia. Ildo santua, hara hemen, munduko gaitza kentzearren, Sakrarioa nor dagoen, lurra zerua, bake lurra zerua, bake Ogi zerutik etorria, zu zera gure poz guztia. Ogi zerutik etorria, zu zera gure poz guztia. Misteriorik handiena, Jaungoikoaren oroimena, gozotasunik gozoena, Ja, denok, bai. Gizonentzako dagoena, gizonentzako dagoena. Ogi zerutik etorria, zu zera gure poz guztia. Ogi zerutik. Zozera gure gozina. Egin dezagun otoitz. Jauna, ilunpetako etsaiaren indarra garaitzea eman zenion San Anton abateari, egizu zure sakramentuez janarituta, beti menpera ditzagula guk ere etsaiaren maltzurkeriak. Jesucristoren bitartez. Amen. Bueno, orain emanen ditugu oroitzapen gisa bat, hau, hemen dago gure parrokia, Retauloa, ermita, Artikutza. Artikutzako ermita, eta hemen inskripzio bat, Goizuetako inskripzio bat, orain dela 300 urte. Aitz polita. Miguelek, el seminarista, kapezgaia, emanen dio, eta orain bedeinkatuko dugu, eta intzentsua ere berriz, abazta ere bedeinkatuko dugu. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Bedeinka zaitzatela jainkoiko Ahalguztidunak, Aitak eta Semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Goazte Jaunaren pakean. Eskerrak Jaungoikoari. Abestuko dugu Mariari. Maite Maria, Eri zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Aire luzori dio, Barria, Uztaiko zozkolore, Zerutik jaitsia, gordena ezazu ama, utzi zaitakian, Ez dezala zikindu, bide garbia, ez dezala zikindu, Onbide garbia. Ama, Maite Maria, egin gozu lagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Eta orain San Antoneri bertsoak. Gaur ospatzen dugu San Anton eguna, Argi Marien patroi bakarra duguna. Aukeratu zenuen bizitza asuna, munduari zabaldu zure maitasuna. Esaten digutenez, Ta gainerakoa, pobreri laguntzeko eskenitakoa. 105 urte bizi Egipto aldean, bakardadean hasi, gero jendartean, lagun ezin kuratu, sasoi onenean, zure beharra zuten beraien etxean. Lagun asko hurbildu ziren zuregana, animaliak ere dute zer esana. Inguratu ziren hortxe banan-banan, jaso nahi zutelako halako laztana. San Antongo ermita goizutako dena, herrian maitatua askoren dutena, gaurko egunarekin honratzen zutena, bere ikasi neurria hazinak aurrena. Zaindaria dugunez animaliarena, urteroko bisita falta ezin dena, hiru buelta emanez ermitan barrena, bere ikazio hartuz limosna aurrena. Bertsoz esplikatu du hemen historia, San Anton Aitzindaren dugu zaindaria. Ez dezagula galdu gure memoria, urtero ospatzeko egun pozgarria. Ez dezagula galdu gure memoria, urtero ospatzeko egun pozgarria. Bueno, itxaron bat, mila esker, abesbatzari, mila esker. Bueno, rompan filas. Bai.